Kaixo eta ongi etorriak denok Game Irauntziko Twitch kanalera. Gaur zuzenean gaude eta ospatuko dugu hirugarren LOL txapelketa finala hain zuzen ere. Eta hortxe ikusten zuen moduan Gorka 96 Manesen kontra izango da finala. Final hau jolastuko dute Abismo de los Lamentosen barroan, alegia linea bakarrean, badakizue, eta kontutan izan behar dugu baita ere 5 partidatik onenak irabaziko duela. Lehen da biziko jokalaria 3 partida irabazi dituenean izango da garailea. Begiratuko dut ea estremina eta dena ondo entzuten den eta hori dena, eta oraintxe jarraituko dugu. Momentu bat, mesedez. Vale, printzipioz dena martxan dago, beraz, igande arratsa eder honekin batera, egun ikaragarri beroa daukagun arren, hasiera emango diogu txapelketari, beraz, goazen lehenengo partidarekin. Eta hortxe dugu lehenengo partida, Belkos izango da Dariusen kontra. Printzipioz Belkosek abantaila dauka, distantziagatikan eta hori dena, baina ea nola jolasten duten beraiek partida. Horretxe ari dira erosketak eta egiten, eta joango gara erdi puntura, erdiko puntortan joko dira elkarren artean. Beraz, hortxe abiatu dira bakoitza bere basetik, eta ikus daitekenez Darius aurreratu da eta diskutatu da, gelitu da, eta hasi da aurrenengo atakeak egiten. Lehenengo neko larri utzi du, flasha, eta gertu egongo da. Bai, lehenengo partida izan da Manesentzat jokalari oso bizia, ikusi duzunez egin dio trampa txiki bat, eta bapateko sortearekin irabazi dio. Beraz, hementxe Gorka 96 huts, Manes bat. Egia esan neko joko askarra izan da, printzipioz abantaila baldin bazuen ere Gorkak Belkosekin distantziara egin ditzazkelako atakeak, erasoak, eta ezin izan du aprobetxatu. Manesek trampatxoa egin diolako, aurre hartu diolako abantaila. Beraz, hementxe bat eta gutxekoa Manesen alde, eta jarraian bigarren partidarekin jarraituko dugu. Eta bigarren partida honetan Morgana Renektonen aurka izango da. Ez dakit nolako gaitasuna izango duen, baina Renekton oso jokalari gogorra da, lehenengo zatian behintzat, aurrenengo nibeletan, eta Morgana laguntzaile moduan ibiltzen baldin bada ere, zerbait egiteko aukera izango du. Morganaren CC Chain edo ea nola ateratzen zaio partida. Hala ere ikus daitekenez, Manes jokalari oso bizia da. Orain arte Darius eta Renekton atera ditu, biak erliko joku gogorra dutenak, partida hasierako neko gogorrak, eta hortxe ari dira elkarreri txantxak egiten, lehenengo akolitoak iristen gartzai. Badakizue partida hauen berezitasuna dela aurkariaren bizitza lortzea, edo 100 akolito lortzea, edo lehenengo torrea botatzea dela partida irabazteko 3 erak. Aurrenengoan supituki bukatu da Gorkaren eriotzarekin, eta hortxe hasi dira akolitoak biltzen pixkana, eta ea ze estrategia erabiltzen duten. Hortxe kartzela bikaina Morganaren partetik, baina oraindik ez dauka nahiko habilidade indarrik, beraz ez dio asko egiten. Hori bai, Renektonen mugikortasunari aurre egiteko estrategia bikaina da.
Hemen ere Morganak abantaila pixkat badu, distantziagatikan. Baina tira. Eta hortxe ikusi dugu Renektonek eraso egiteko idea zuela eta Morganak erabili dituen habilidadeak ekiditeko, hortxe flash bikaina ies egiteko eta bizitza pixka bat lortu. Oraingo honetan ondo ari da. Jolasten Gorka pixka bat defentsa aldea dago, ezta? Eta beti esela, Manes Renektonekin bultza eta bultza, akolitoen bilketa eginez. Ez dakit momentu honetan bakoitzak zer estrategia daukadan, baina hortxe. Hortxe, flasha, erasoa, Renektonen ultia, habilidadea, baita ere Morganarena, ea ies egiteko habilidade den, bai, eta ies egin dio, Renektonek sukarra erabili du, baina ez du lortu Morganaren eriotza, eta hortxe bizkarra hartuta, Morganaren bila doa zuzenean, ea oraingo honetan lortzen duen, eta hortxe lortu du bigarren puntua, beraz Manesentzako. Eta orain arte bi partida jolastu dituzte eta biak Manesek irabazi ditu. Gorkari ez zaizkio karta askoz ez gehiago gelditzen, beraz orain atera beharko du bere karta sekretua, bestela amaituta galdutat izango du finala. Hala ere, bigarrengo partida honetan defentsa modu bikaina erakutsi du, naiz eta nahiko ez izan. Arazo teknikoren bat izan dugu zuzenekoarekin eta berriro hementxe gaude, hirugarren partidan geunden, beraz hasieratikan jarriko dugu. Hortxe, Anibia eta Sionen borroka. Badakizue, zuzeneko arazoak izaten direla batzuetan eta hortxe. Ea ba, oraingo honetan dena ikusteko aukera daukagun. Oraintxe hasi gara hirugarrengo partidan, gogoratu. Hemen ari garela jolasten, Gamer Launchiko hirugarren LOL txapelketa honetan, bakarkako modalitatean, eta gaurko final handia da. Gorka 86, Manesen aurka, oraingoz huts eta 2, irabazten doa Manes, eta hortxe ikusten dugu Sionekin erasokor. Hala ere, Anibiak badauka, oraindik ere arrautza, erabilgarri, beraz puntua lortzeko zailago izango du, kasu honetan. A ber. Gorkaren estrategia badirudi akolitoak biltzarena dela. Bere distantzia abantail moduan erabiliz. Horren bila doala. Pizkanaka, gogoratu. Akolito biltzen baldin baditu, puntua beretzako izango dela, edo heriotza, edo lehenengo dorrearen erorketa, hortxe Sionen erasoa, eta ematen du Sionek irazi duela, baino ez, Anibiak bere pasiba erabili du, arrautzan bilakatzea, eta hortxe. Beraz, duen abantaila estrategioa hortxe erabili du, eta orain tentu zibili berko du, Anibiak irazi nahi baldin badu. Anibia pixkana aurre hartzen ari da, eta Sionen aurka ea ekidin dezazken Sionen kuak, ez aizkolari atake oso gogorra ditu, eta hortxe min asko sartu dio Sioni. Lehen aliziko ikusten dugu Manes
kinka larrian, bueno, bizitza erdia doka, baino oso ondo ekidin dio erasoa eta flasherekin ondo atera da. Zela nik uste hortxe gurkatuko zela partida. Printzipioz oso ondo ari da, kasu honetan Gorka 96 Anibiarekin. Eta pixkana ari dira biltzen hainbat akolito. Hala ere, 100 akolito lortzeko denbora desente behar da. Beraz, ze estrategia erabaki duten. Anibia bizitza berreskuratzen da joan da. Bere dorri inguruko bizitz puntuetara. Eta hortxe, eraso bikaina egin dio Anibiak Sioni eta bikain jarri dio esia. Sioneri mobilitate guztia apurtzeko. Hortxe harri dira tirri gitarraka elkarri borroka eginen eta Anibia oraintxe lerroa gogor bultzatzen ari da. Eta hortxe egin du berriro ere Sionen erasoa ekiditeko esia erabili du. Eraz orain bikain neurri hartzen ari zaio Gorka Manesi. Ea Manesek nola erantzuten duen egoera honi. Manes beti borroka bila ari da. Normala alde batetik Sion izan da. Eta hortxe primeran ez dituzte lortuko nik eriotza, baino gertu izan da. Bikain egin du Gorkak. Eta bikain baita ere Manesek eriotza ekiditen. Ea orain biak bizitzaz oso hau daude. Eta puntua izan da Gorkarentzako. Bikain egin du eta hortxe Sionen eriotza. Beraz hortxe lehenengo puntua Gorkarentzako eta eguneko sorpresa izan da. Beraz guazen jarraitzera hurrengo partidarekin. Gorkak 1, Manesek 2 eta ea nolako jokalariak aukeratzen dituzten laugarren partida honetarako. Eta hortxe hasiko da partida. Eta Alistarrek erabaki du jokatzea Gorkak. Neko pik arraroa. Ea nola funtzionatzen dion. Eta Manesen partetik Kamil erabiliko du. Mugikortasun oso altua duen jokalaria da. Bueno, jokalaria, inbokatzailea. Pertsonaia, esan nahi nuen. Earekin alde batetik bestera kate bidez Attack on Titanen bezala egan egiteko edo barraiatzeko aukera ematen dio. Beraz, ikusiko dugu ea nola erabiltzen duten bakoitzak bere estrategia. Alistarrek abantaila izan dezake bere burua tanke modura biltzen baldin badu eta bere pasibak 7 golpetik behin bizitza berreskuratzen laguntzen dionez, ea zenbateko iraupena izan dezakeen. Eta Kamilen kasuan erasoak ondo neurtu behar dira, ahalik eta min gehien emateko. Badirudi Alistar berandu iritsiko dela erdiko puntura. Beraz, abantaila galtzeko arrisku guztia dauka, edo galduta dauka dagoeneko. Orduan, era pasiboan jolaztea komeni zaio, hasiera batean behintzat, ea nola burutzen duten beraien lanak. Oso erasokor, Manes, Kamilekin. Alare, ez da nahikoa izan Alistarren bizitza eramateko. Hortxe sendatu dira, bakoitza bere eremuan.
Eta hortxe jarretzen dute ea zein estrategia erabakitzen duten partida aurrera eramateko. Hortxe Alistarrek konboa erabiltzen ahalegindu da eta jo guztiz ondo atera eta Camillek iesbide euskarra dauka kateekin, beraz tentuz egin behartza dizkio erasoak. Orain gogorrari da aztentzen Alistar, baina ez da nahikoa izan. Pixkana ari dira akolitoak biltzen, hala ere partidaren 3. minutuan goaz. Arazo teknikoekin gabiltza, baino berriro ere martxan dago. Hortxe. Ez da ezer arrarorik gertatu, elkarreri egurra banatzen ari dira. Hementxe ari dara laurrengo partida honetan, Alistar. Horretxo hartan flash bikaina, torrera botadu eta ies egin dio Camillek bere ultiarekin, bere azkenengo eta hortxe gestello erabiltzen ea sorpresaz asmatzen bilatzen duen puntua Gorkak, baino ez du lortu. Kontuan izateko baita ere Camille mana gutxirekin dagoela, beraz kontu zibili beharko duela. Hortxe, eraso gogorra egin dio. Ukarrare erabili du, baina ez da nahiko izan Camilleen heriotza egiteko eta sendatu dira bakoitza bere torrearen ondoko sendatokietan. Hala ere, abantaila txiki bat du Alistarrek, beraz ea gai den aprotxatzeko, aurrera eramateko bere erasoak. Eta hortxe torre azpian ari dira aldea akolita biltzen Camille. Dirudienez katekin arazoak ditu, paretera iristeko ez baitu. Idea mapa normalekoa baino zabalagoa denez, kalkuloak pixka bat aldatu behar dira. Eta hortxe, saiakera berria egiteko prest Alistar eta erasotu dio, baino ez da nahiko izan. Leheno esan dudan moduan, hortxe Alistar bizitza guztiarekin, bere pasibarekin pixkana sendatzeko habilidadea bai dauka. Eta hau, Camillekin borrokatzeko ondo etorriko zaio, eta guztia. Alistarrekin erasotzeko gorputzera iritsi behar baita. Eta hortxe, erasokor orain, biak elkarri neurri hartzen, orain bai, oraingoan lortu du pareta ikurtzea. Alistarrek erantzun bikaina sukarrarekin, baina ez da nahiko izan. Eta hortxe sendatu da Manes, orain kinkalarrian. Horrenengo partidekin alderatuz pixka bat kostatzen ari zaio, poltsikoratzea. Laugarrengo partida hau, eta ea hortxe oso erasokor konboa egin dio, ultia Camilleen partez, Alistar erasotzen jarraitzen ari da, ies egin du, flash, Camilleke flash atzetik jarraipena eginez, eta ez da nahiko izan, nahiko gertu, oso ondo Camille orain, oso erasokor, eta hortxe ikusten da jokalari bakoitzaren aldaera, ez da, Gorka defentsa lanetan gehiago murgildu da, eta Manes erasoekin etengabe ari zaio bizitza jaisten.
Hor, eskuan izan du garaipena Manesek. Hala ere, akolitoak bitzen jarraitzen du. Eta 8. minutua iritsi garen puntu honetan. Ea, nolako aldara egitun partidak, hortxe erasotzen Alistar, orain nahiko urruti, konboa egiteko nahiko justu. Hortxe Kamilek kontraerasoa, atzetik jarraitzen dio, baina ez dauka nahiko minik egiteko indarrik, beraz atzera bueltatu behar izan du. Eta berdinketa mantentzen da orain, biak bizitza erdia dute gutxi gara bera, eta baita ere mana. Hor, Alistarrek erasoa utxe egin du. Kontu zibiltzekoa. Gorka oso erasokoa momentu batzutan. Eta hortxe Kamilen erasoa harrapatu dio. Konboarekin iesteko aukera eta bai, lortu du ies egitea. Orain Gorka oso ondo defentsa lanetan. Hortxe, utxe egin duela esango nuke, aurrera egin baldin badu salto eta Kamilek astindu bikaina emango dio, ezingo du bere irten. Eta hortxe Kamilen erantzuna bikain. Eta honen bestez, amaitzen da gaurko finala. Gorka 86ek 1, Manesek 3. Game erantziaren partetek, mila esker, bi jokalariei parte hartzeagatikan, eta baita ere atzetikan gedetu diren beste parte hartzaileei, ezin izan dutenak finalera pasa. Eskerrik asko gurekin parte hartzeagatikan, baita ere zuekin izketan ari den Gari Infernuren partez. Eskerrik asko hor zuzenekoan gurekin izateagatikan, naiz eta arazo tekniko txiki batzuk izan, azkenean burutu izan dugu finala. Mila esker, Game erantziaren partez, eta honen bestez amaitutat emango dugu 3. LOL txapelketa honetan, irabazle den Manesekin. 1 eta 3 irabazi bai dio Gorkari. Hala eta guztiz ere nahiko justu izan da azkenengo partida honetan. Asko arriskatzeko aukera izan dute elkarreri. Edozeinek eraman lezake azkenengo partida hau, baina azkenean Manesek eraman du. Beraz, gure partez besterik ez, mila esker hor izateagatikan. Eta informazio gehiago nahi baldin baduzue, edo bideojokoen inguruko eztabaidak, analiziak, berriak eta bar, badakizue, gameerauntzia.eu zen duzuela ikusteko bidea. Gure partetik, nire partetik besterik ez, mila esker hor izateagatikan, eta hurrengo batean izango gara, izanuntza!